para sécuriser les voitures. Ça y est. Ah oui, c'est chaud pour l'État. Oui. Super. Muy bien. Vale, ¿me vuelves para poder llevar? Ikusi duzu? Carne de pollo. Ahora vale, baina nere berarriak ez zuten ezer entzuten. Jende artean bila Ezaiturriko plazan Kagutan nere begirada baina batean nere argia zure bilanea zure begira nere kolorea pasa ondoren, ikusi zaitut azokan, zure umeekin zeunden, eta zure gizona alboan.
bizitzan, denbora gelditu zen, burutzatu ginenean, baina gure bihotzek ez dute agintzen bizitzan.